etorkizuna lotan ez gaitzan aurkitu. Norbanakoen bulkadaz, hasitako uran, orain herriak eman beharko du bultzada. Ikastolen elkartean, dago sustraitua, klik batekin joango gara infinitura. Klik batekin da, aurrera goa, keinu txiki bat, etorkizuneran, urola baiaran, ditu Euskal Herriak, hizkuntza zaharraren ikasle berriak. Lauankan aurrena, pausoz pauso aurrena, euskara datorkigu historian barrena. Barruan izan arren, hitzik ederrena, hizkuntzarik onena hitz egiten dena. Klik bat eginda, aurrera goa, keinu txiki bat, etorkizuneran, urola baiaran, ditu Euskal Herriak, hizkuntza zaharraren ikasle berriak.